urte batzuk izatu nintzen herriko jai batzordean, eta konturatu nintzen euskara zela bakarrik instituzioetan edo bai edo hezkuntzako gauza bat, edo udariko gauza bat, edo osakidetzara soaz eta medikoak euskaraz egiteko gauza bat, ez? Esan bakarrik hori. Konturatu nintzen be bai, irten zinela kalera, euskaraz hitz egin, lagunek jasuz euskaraz hitz egin, eta, bueno, egon nintzen prozesu baten, euskara bultzatzen, euskara gehiago hitz egiten, eta orain euskara nire etzeko parte da, etzean sartu da, nire etzean diskurtu hitz egiten dira, eta oindala urte batzuk hori pentsatzen nire txako ingo zubila esan. Nire komunitateren barruan odol izango naiz. Odola izango da bai bihotza da como nukleo, izango da talde eragilea, hor agertuko dire planak, hor agertuko dire eta osakintza horiek burutuko dituztenak izango dira bihotza. Ni bigarren plan horretan egongo naiz, bai laguntzeko prest. Eta orain arte egin izan dudana, ez? Euskaraldiarako laguntza behar esan, hori etzat altzara etorri. Derion ahora prestatuko dugu, hori etzat altzara etorri. Imeni behar dugu kartel batzuk. Libre esago zarrastu honetan, jamar gara informazio bila, altuzkuzu lagundu, horrego gauzetarako. Eta hori izango da, nire parte orain, ikurtetara edo. Nire ametsa, izango litzateke euskara naturaltasun ezartzea. Naturaltasun ezartzea da, ni taberna batera noa, nire lagunekin euskaraz ari naiz, eta jendeak buelta esan dute, ez? Azkenean hori, interion hori gertatzen da, ez da? Kaletik zoaz, euskara entzugin duzu eta entzuten duzu agotza ez badan ezagune, bueltatzen zara. Bueltatzen zara emoten duzu buelta. Horregaz apurtzu bet, horregaz bukatzen.